Ela, LAB, SK, STEILAS, NE eta hiru sindikatuek grebarako deialdia egin dute Hego Euskal Herrian. Kasu hauetan gertatu den bezala, balorazioetan ez dago batasunik grebalarien eta instituzioen artean. Eguerdiko datuen arabera, sindikatuek jarraipen zabala aipatzen duten bitartean, Eusko Jaurlaritzak eta Konfebaskek 10% eta 20% bitartean kokatzen dute. Argiak bere kazetari eta kolaboratzaileen bitartez jakindakoaren ildotik esan genezake grebaren jarraipena ezberdina izan dela. Tolosa, Hernani, Azkoitia, Gernika edo Bermeo bezalako herrietan guztia itxita zegoen bitartean, beste herri batzuetan normaltasuna zen nagusi. Eibarren, Gasteizen edo Arrasaten esaterako. Goizean zehar pikete informatiboak ibili dira hainbat herri eta txokotan, eta istiluak ere izan dira. Ertzaintzak 5 lagun atxilotu ditu, Donostian, Trapagaranen eta Irunen bana eta Gasteizen 2. Hiriburu guztietako Elkorte Ingles saltokien aurrean kontzentrazioak izan dira. Hain zuzen ere, Gasteizko atxilotuetako bat aipatu saltokiko langilei sartzea oztopatu nahi zien pikete bateko kidea zen barne zailak jakitera eman duenez. Goizean goiz errepide mozteak eta sabotajeak ere izan dira. Hiru sindikatuko kamioiek ikaragarrizko autoilarak sortu dituzte Bilboko sarreran, eta Renfe eta Febeko zenbait tren zerbitzu eten behar izan dituzte goizaldera egindako sabotajeen ondorioz. Eguerdian, 4 hiriburutan egindako manifestazioetan, 1000 lagunek hartu dute parte, eredu ekonomikoaren aldaketa eskatuz. Jendetzuena Bilbokoa izan da, bertan izan dira Adolfo Muñoz eta Ainhoa Etxaide, Ela eta Labeko buruak. Herri ekimenak sekulako indarra hartu du ekitaldi honen jarraipen informatiboa egiterako orduan. Hainbat internauten lanari esker, grebaorokorra.info webgunean informazio zabala aurki daiteke, albisteak, argazkiak, bideoak, telebista eta Twitter bidezko jarraipena.